Opa, Igor, hemen gauaz zupinaz aurreko, bueno, aurten kainikadian aurreko momentuetan, aurten jaisteago ze plano, ze? Bueno, ba, egun ez humidekin da pixkati bili, eta gauaz, ba, aurki txera, eta aldan aloin, da, deskantzago, ba. Atzaldeon, hemen gare, kainikadian aurretik zuek ze landak azue hor? Bai, zain du, eta ez, pasatzeko inorrona, eta gero zuen mon. Tipo seguridad, Mikeletiak. Zerekin kargauta joia, dinamitiak ino... Bai, polvoria. Zue bixo gemen ipitzia pixka peligrosu bapa, bildur pixaten motok. Ze ba, anaia gazelako, baina guk armeruk izan gaitu bizimo guztian. Fusilak, albarkarga, danetik ingu, gure txian, gu zabala tarrak. A ber, Martin, txakarra azarre joan da, tuko gozela, segi euskaraz eta zenbateko porcentajea dago. Bueno, ondo dakigu zeini ze poboleto banatu eta zein da egun nola bialdu etxera, bai. Euskaraldiko hamaikakoa, euskaraldia egingo dugu elkarrekin. Humores. Zorabuzetarro. Curioso. Alai. Eraginez. Ausartu. Lazai. Dida. Gora! Aurrera! Ba, bi da iru! Gora zora luzeko jaixas! Horten gainera, autotxokitan ibiltzeko aukerari besto zeukiko, Miren eta Ane? Benia. Ze justo Joanesek nahi zeban probatzi autotxokiak ez da, baina ez dara, urrengo urtean. Lehenengo balantziak endu zozkuen, balantziak endu zeben. Eta oin autotxokian, oin ez dakigu zer. Eli be? Bueno, bintzate, salto-saltua geratzen dira, Horre. Nere izena bakik, Julen? Bai, egoitz. Sondo. Ondo hasi gara. Zertzeko, bueno, geixena guzti gatzuena gitarautik? Zezena. Goizeko zazpietan, dauzen zezena. Osa, bihar goizeko zazpietan hemen nengo zaia. Bai. Bai. Bestela, astua giratzeko be, 0-0, hilu jarra duta. Eta astua, izena zela jo? Pantxika dago izena. Izatez da, Ibarko udaletxeko astua, da eskatzen dabe, hemen udaletxetik ano eskaira bat ditzen dabe, agarlako txoen, da bai eskuetzen dabe, eta toko itxekata entortzia. Ja, urte batzu bat jakasek, eh? Ba, berak astuako gota bi urte gauzka. Barki, hi tranquila eta mantxua ez aiz. Ez. Gaur ze, parranda itxeko asmoi bajako? Hombre, lehenengo astua labiako jugo bazarrizean, da dutxatxo bat hartu, da bai, bortatxo bat balinko da. Bueno, hemen gare Leirekin, Leire etorri da gaur Ibartik, helikoia jotera. Haupa, Leire, Gabon? Kaixo, Gabon, plaintziarrak. Zer moduz oinarteko tamborra pusketia, zer pentsa batzu? Edarto, oso ondo, zarro gori behintzat, gori bai. Bai, hori bai. Baina, bueno, edarto, gainera ondo sonatzen dago, zuen herrizen, zelankaliak ez duak dian, entzuten da, oso ondo nik uste dut, osake, gustora. Lehenengo aldiz erraun lari batekin,
Kaixo, Gabon, Gabon. Gabon. Zenbat urte daro iazu tamborradan? 6 años. 6 años llevaré, sí, de con el remo. Pues para bailar, moverme con la compañera y hacer un poco movimiento con el remo, lo que hacen los remeros en las barcas, más o menos, solemos mover eso, así el remo. ¿Y qué es lo que más te gusta de la tamborrada? Así... A mí me gusta todo. Lo que pasa es que no se vamos mayores y ya no podemos. Bueno, hemen gare tamborrada ko irukidekin, eta galdetuko dotxego tamborrada a ti se gustatzen dakuen geixena. Ze gustatzen gatzue geixena hola tamborradatik, zaitxik etortzea urtero? Ba, lehenengo urtia dau. Aurten lehenengo urtia, irura bentsat, eta niri bentsat tamborra jotia. Ni beti esaten eban, egunen baten urtetzen banaiz, tamborra joten. Ba, niri giro ona lagunekin. Ez dakiz esan jase. Ba, aurten lehenengo aldi zein do eta ba oso posigare. Bai, tamborra joten eta jazta. Bai, txambara, fresko gainera, ederra. Oin bizkorra joko zue, hola. Hori ba, horretako, ointzu bixan joteko indarrak. Bai, Gabon. Hemen gare kantinerekin. Gabon, Eider. Gabon. Esan duzku zure amak zure ametsa zala, hau indala urte askotatik egisa. Ba, bai, egon aiz igual bost urte eskatzen, zaldixan joateko eta perfila gara uste. Bai, bai. Goreti, uste dut eskerrak emotien etxu zela, Eiderrek. Eskerrik asko, Goreti. Kurriña pixo ondisa daka gaur, edo, ze? Bai, bastante. Bai, bai. Igual urrengoan txikitsua, eh? Bueno, ba, ondo gongo zan. Beste batek ero ongo da, zuk ez? Aurtengoa eta kitxo, zuretzako. Bai, hori da. Esperientzia politxa, baina, jazta, ben bitxitzeko.
Thank you.